Albertania argitaletxeak aurkezten du Jurre Ugarteren Lilura bera. Esataria Amaia Telleria. Arintasuna. Bi marra dirudite, baina begiak dira. Zenbat argazki egingo otenien ninberen begiei. Elkar ezagutu genuenean, batxilergoan, kiroldegiko atzealdean dauden eskaileretan orduak ematen genituela, begiaien lehen planoko argazkiak ateratzen dituen. Amaren aspaldiko kamera analogiko horietako bat nerabilen, Pentax bat. Eta beti eskean ni. Zabaldu itzazu guztiz. Ireki erabat begiak, esan ez bezala. Ezin dituzu apur bat borobildu? Hortik sartu nahi dut eta. Kameraren bisorean jarri dudan nire iris gris berdeskaren bitarte zarrapatu nahi dut, zure zirrikitu horizontal pare horren ondoa. Eta orduan izaten zenez, ninbek irri egiten zuen aldi bakanetakoa, alegia, haren begiek justu zabaltzearen kontrara egiten zutenean, klisk eta klisk, atzeman nahi izaten nuen. Segundo bete barru galduko baitzen bimarrek lerro zuzen bat osatzen zuten eferbestentzia. Ninberen irripindarrek kameraren objektiboa eta bisorea zeharkatuz, begininiak eta ondoa harrapatzen zidaten unea. Amak astero ematen zidan pagarekin ordaintzen nuen, bai argazkikarretea, bai errebelatua. Eta lagun arteko botila festarako sosigabe geratzen nintzen asteburuan, mozkortzeko aukerari gabe. Fotoak ateratzeari ordea, ezin nion utzi inolaz ere. Agfa edo Kodak karrete bat erosten nuen paga jasoa ala. Krisk batean nenbilen, argi itzalen jolasak deskubritzen, karretea dida amaitzen. Argazki errebelatuak jasotzera dendara joaten nintzenean, bertatik irten gabe erreparatzen nien emaitzei, gogo berotuta. Akasdunek izorratzen induten arren, gorde egiten nituen, argizapen, enkuadraketa edo konposizio hutsegiteak gogorarazteko. Askotan, aukeratutako gaia soilik zitzaidan etxigarria. Aldiz, bakarren batek asebetetzen baninduen, beste karrete bat erosi behar izaten nuen berehala. Gehienetan zorretan uzten nuena. Ama pasatuko da ordaintzera, bai, Beatriz Beristain. Hauxe beren nana eta telefonoa. Gero ama bera etzen ordaintzera joango, baina dirua ematen zidan, nik neuk zorrak itatu nezan. Halako batean nazkatu egin zen, eta aitaren kamera digital konpaktua, noranaiko Olympusura, Kristo guztiak zeukana, aprobetxatzera animatu ninduen. Digikamera eska horrek soilik ideiak hartzeko balio zidanez lagunen zurrutari egokitu nintzaion ezinbestean. Sigisagatxu ordu txikitan etxean azaltzea etzen zuritzeko moduko zerbait. Amak niri itxoiteko itura baitzeukan gau ez irtetzen nintzen bakoitzean. Batzuetan, salan liburu bat irakur. Sample complete. Ready to continue?